Irudiotan, Jaime Ignacio del Burgo, Iruñeko epaitegietara iristen. Bideokonferentziaz epaileari berretsi dio, alderditik dirua jaso izana. Ia 27.000 euro. Dirua baina, ez zela berarentzat argitu nahi izan du. Este episodio del que me siento especialmente orgulloso. Que me siento orgulloso también del Partido Popular de que hubiera tenido la sensibilidad de que en un momento... Etako bi biktimentzat baizik. Elena Murillo eta Kalisto Aiesarentzat hain justu. Esto se hubiera resuelto de esta forma. Haren ostean Kalisto Aiesak berak eman behar izan ditu azalpenak, Iruñetik. Nafarroako osasun sailburu izandakoak, Del Burgoren bertsioa konfirmatu du. Eguneko beste bi lekukoek nahiago izan dute Auzitegi Nazionalak prinkaleko 12. zenbaki honetaraino etortzea. Ruz epaileak bere bulegoan egin die galdeketa. Santiago Abaskalek onartu du 12.000 euro kobratu zituela. Yo no recuerdo, esto hace 14 años, a mí Orain, se me dieron el dinero ez y yo duela no recuerdo gogoratzen en nork absoluto quién me lo dio, ni cómo me lo dio. O sea, que esa pregunta... eta nola jaso zituen. Jaume Mataz izan da azken lekukoa. Onartu du ministerioa utzi eta Balearretako presidente izendatu zuten bitartean, alderditik 20.000 euro jaso zituela. Bartzenasen paperetan bere izenan dena baina, ez duela gogoratzen.